Kaixo guztioi, aritu gera orain artean P5JS-ekin online editorekin lan egiten. Eta honek arazo batzuk ekarri dizkigu. Horien artean, autorefresh hau emana baldin badago, behin baina gaitan blokeatzen zaigu hau. Orduan konbeni zaigu hau desaktibatu edukitzea eta ejekutatu behar dugunean soilik. Batez ere fitxategia nahiko astuna baldin bada. Bestalde, igual sarea ongi ibili ez delako edo alare zenbaitetan blokeatu egiten zitzaigun. Orduan, interesgarri izan daiteke, guk Visual Studio Code ezagutzen dugu, bertan lan egitea P5JS-ekin. Orduan, horretarako imerko dugun izango da hemen daukagun egitura, hau da, hemen badakizue, hemen klikatzen baldin badugu, guk sketcha sortzen dugu momentuan sortzen dizkigula ere HTML fitxategi bat eta CSS fitxategi bat. Eta, hemen dagoen egitura kopiatu beharko genuke, errepikatu beharko genuke. Bai, ingo duen izango da hemen dagoen hau kopiatu, zuzenean, Ctrl+C batekin. Bai, eta sortuko ditugu Visual Studio Coden fitxategi horiek, bai JS eta bai HTML. Sartuko gineak behar dugun karpetan, erekiko genuke karpeta hori, sortuko genuke karpeta hori. Eta, kasu honetan, bertanik sortuko ditut bi fitxategi. Bat izango da index HTML hori. Bertan txertatuko dut esan dugun egitura. Egitura honek dauka gordeko dut. HTML egitura tipikoa, head eta bodyak, eta headen barruan ditu esteka pare bat, zuzen ere hau, honek balio diguna, eramaten gaitu P5-eko webgune batera, eta honen bidez grafiko guztiak ejekutatu daitezke, P5-eko eta JavaScript-eko grafiko guztiak. Eta bestetik, soinuak ejekutatu behar direnean beste esteka hau beharko luke. Orduan, bi hoien bidez P5-eko fitxategi guztiak ejekutatu ditzakegu. Badaukago ere CSS batera esteka, guk ez dugu sortu eta ez dugu sortuko, ez da derrigorrezkoa, kasu honetan HTML apaindu nahi baldin bagenu baina kasu honetan ez dugu egingo. Eta gero importantea, sortzea beste fitxategi bat, kasu honetan Sketch.js, nahi dugun izena jarri ez jokegu, baina importantea da noski hemen daukan izena, eta hemengoa berdinak izatea. Orduan, izan daiteke bat ariketa, izan daiteke nahi dugun hori. Eta hemen ja gure Java, gure P5 sortzen hasiko ginakela. Function setup. Eta function draw. Orduan hemen ja, adibidez, canvas sortuko genuke. Ez dakit laren bidar irurunekoa eta fondo bat emango genioke. Adibidez, gris arrun bat 125-koa. Honekin sortu du lehenengo kanbasa, Ctrl+S. Eta hau ejekutatu inberko genuke. Nola ejekutatu beharko genuke? Goratu behar dugula, gorde daiteke eta ze batekin, esploradore batekin ereki, baino, hemen estensiotan goratu live server hau bagen eukala. Eta hau ejekutatzen baldin badu, segurazki lortuko dugu irekitzea fitxategi hori. Begira, mentxe daukagu ja zuzenean. Orduan joan gintezke hori begiratzen. Alare, hori baino erosoago egingo zaigu zuzenean hemen ikustea. Horretarako nik live preview hau daukate instalatuta. Eta, ez badukazu eta instalatuta agian konbeni zaizue jartzea. Hemen braketak izten baldin baditut, eta hemen ikusten duzu servidore bat ireki dezakegula. Ejekutatuko dut hori, eta hemen txedaukagu gure
gure lana. Bale, orduan, bale, horrela, eta sortuko dut ikusteko funtzionatzen duela. Ba, linea bat adibidez, egun, berreun. Bale, hor ikusten duzu ja, operatibo dagoela P5JS Visual Studio koderen barruan. Ba, usia zen dena, eskerrik asko.